ondo. Bai. Eskuineko hanka berdean. Aurrekontuetan murrizketarik ez. Ezkerreko eskua morean. Krisia beti berdinok pairatzen dugu. Ezkerreko hankan gorrian. Konfinamendua pasa eta egoerak eztanda egin zuen. Eskumako hanka urdinean. Krisia beti berdinok pairatzen dugu. Ezkerreko hankan berdean. Zure erasotzailearekin bizi bazara nola salatu? Ezkerreko eskua urdinean. Sistematik kanpo dagoen edonor indarkeria matxista pairatzen du. Eskuineko besoa gorrian. Indarkeria matxista apurtzeko ekintza integralak behar dira. Landa sexuan. Begirada bat kalean, itzitxu 6, ziren 1, 2, 3, 4, 5, 6. Feminismotik feminismora eta berriz dadoa jaurtitzera. 4, 1, 2, 3, 4. Zenbat eraso salatu ziren Laudion itzialdian? Esango nuke bat ere, nik behintzat ez dut gogoratzen. Ez, 2 izan ziren, bat apirilean eta bestea maiatzean. Benetan? Bai. Hiru. 1, 2, 3. Zenbat emakumek pairatu du indarkeria matxista? 2 izan daiteke, 2 emakumetik batek. Bai, hori da, zoritzarrez horrela da. Nor arduratzen da zaintzaz eta debaldeko lanaz? Jo, ni esango nuke 80% gutxienez, emakumeen esku dagoela. Ia, bai, 189. Bat. Zenbat emakume erain dituzte 2020an Euskal Herrian? Tamalez, jada uste dut 4 emakume ere dituztela. Oso ondo. 5. Bai. Zein da jendarteak jasan eta jasaten duen pandemiarik luze eta larriena? Jo, dudarik gabe indarkeria matxista. Pandemia matxista honekin amaitzeak lehentasuna izan behar du. Oso ondo. Hainbat murrizketaren artean, zein diru laguntza murriztu du EAJ PSOEk Laudion? Ez dut uste murrizketarik egon denik, ez? Bai, maja. Indarkeria matxista pairatzen duen biktimentzako diru laguntza murriztu dute. Benetan? Bai. Euskal Herria feminista, justu eta ekitatezko baten aldeko aldarria eta konpromisoak behar dira. Indarkeria matxistarik ez!